Iturriotz, 800 biztanle inguru dituen Oiartzungo auzoa. Herriko beste hainbat auzorekin egiten du muga, baina baita Errenteria eta Goitzuetarekin ere. Hementxe! Eta ojo al Kristo, ze Iturriotz da Iberiar penintsulako tokirik euritsuena. Bai, ez da broma, tokirik euritsuena. Eta gu horretarako prestatuta etorri gara. Eta gaur egualdi lehorra, suerteik ez, moto, suerteik ez. Eta ojo al Kristo, hementxe daukau Iturriotzeko iturria. Gura horti sartzen da eta gura hemendik ateratzen da. Eta pentsate du gura hotza izango dela, meka gundi, ostia, oide, ikusi hori zen. Oide, Iturriotzeko piraña. Ostia, kontu, Iturriotzeko pirañakin. Da semenetik zituze izerien, amen. Bo, pio, earki bedinkatuta etxien, Bai, ongi. Oye, eta, ama berginean da gur behinkatu maganean telefonua, zara jainkoak inintzeiteko, Bai, inintzeiten dut, nioan abetu nola den, ez dut inintzeiten. Abriatuta, kreika da, sos. Abetu da. Politxaskoa, garaibateko telefonua. Eta hor gainene, ama berginea. Bai, horrek usten du, hemen aitaren igabe joaten denak, horrek hasteko baten edo. Amigo, vale. Horretik horren berda, aitaren intabea. Hemen da gauza guztik ondo inbierdia. Bai, alde nobina. Behin itekotan ondo, pio? Ongi. Sardua, hor da gau? Sarduare hartu behar aldeo. Venga ba, guazen, hemen barrikotia. A ber. Baina aparrateatzea. Bai. Nio! A ber, zure edadea, Esteban. Bai. Hola, aldatzen naizeni, Bai, aixa. Hola, zeitxe maztu, gozatu maztu hola. Eunera. Hola, kizu zein berdezun. Urrengo barrikoteta, invitau. Bai. Zatorringo naiz. Claro. Utzilek hau, bino, no gozatik egiten dugu. Ba, orduan gozaita, etorriko naiz. Diru urte egin du nik ja utzikin nun. Bai, 60 urtekin utzi zenuten? Utzikin nuntza, barrikotiak. Bai. Baina zenbat urtean indituzue barrikotiak? 60 urte, amatzen digan, seidan. Ja, alei fallatu gabe. Inoiz fallatu gabe? Bai. 17 urtetatik? Bai. Nio! El año 73 uste dut. Bai. 85 arte, 88 kilo txuletan egin. 25 pertsonan artean, 28 kilo? Bai, bino beste egin dozega, Makan jogita dozega, Uxe bakarri bergen. Bueno, ze jani merko dugu. Lehenbizik errezen, berda. Errezua? Bai. Leheno guk egin hiru lau aita hori eta salbia eta Jesu Kristo eta denak esaten zin. Bino, gero azken, hau Lucia, eta hau zein bezut. Bai, nik gillo orduan. Requetis patis y spiritis sanctis y domini nestis! Eta emazteru, amen! Eta orduan, jaten. Requetis patis y spiritis sanctis y domini nestis! Amen! Hala! Jate orduan. Eta zuk panderua jo. Bai. A ber, Betxu. Aize, hemen txegeatzen gara, ez da bandani. Hau da, festa bontau duka. Iturriotz auzoan aurkitzen da munduan famatua den Hilario Arbelaitzen Zuberoa jatetxea. Pertsonaia famatu asko pasa dira hemendik. Ta gu noiz etorriko ta Hilario jubilatuta jatetxea itxidu nian. Esate panik, suertaik ez. Ontxoren Arantxoiko museuan dauzkan gauza guztik. Adios, ojo, kortina. Haze kolezioa dakasun, Juantxo, hementxe. Hoxe santu da, Juantxo? San Antonio da. San Antonio. San Antonio Padua izango hori. Apiztu, inda santua?
milagrua, santuare piztu inda. Politxo eskua, Haude, magina haute izango joan, ez da? Bai, fuerte hemen, Bai. Gare bato kotxe zaharrana. Zea bozina, ez da? Hoi da. Eharrasko eta ondo asko zaindua. Ikusi ze soinu egiten duen. Ama! Kaixo neska, Kaixo! zeizean eiparrezka o? Ez. Hainitzan beira. Aber zertan zabiltzan, Ni joga pizka egiten. Joga pixkatiten? Bai. Apetxu! Nei joga gehina gustatzen dena da relajazioa. Lurri etzan da jarrita. Loitia. Zurruka batzuta. Luzatu gehiago. Gehiago, hola. Ni txikila naiz, Txikila. Txikila, berrone luzatzen daun pixkat. Deskansatu. Bale. Hanka hola jarri. Ui. Esku hau bera. Lasai. Esku hau hola jarri. Eta hau gaintikan pasa. Tole hon dugu, 5 minutu. Ze? 5 minutu, 10 minutu horrietan geha. Profesori esaten jo, eta askotan, zea terdio, zea hemen monumentua, Horrezek antzia, eta gotzen jo nien, bale, guain, lurra gutu ditarte. Zuk ikutze aldezu? Ezen nik profesoria nina, Bale. Hola jarrita. Unia garpella. Hau ni baino gazio du. Bai, Hone berreita lau urte. berreita lau urte. Jo, kotxe gogorra hau, Gorra? Gorra. Gazia baino gorro du goi. Eta goindik, gidatzen nahi zea. Ni bai. Gizierri ondo gaina. Bai. Ikusten da, bai. Hau, barrena, Gaina txukun da, ondo. Bai. Txito garbi da, ondo. Bai. Hoi da. Bai. Bueno, eta gaimentxe ondo galtzamozakina, ondo guztua zabiltza. Nik kriston berua bat zaizkit. Bai. Panadero, etxen inun lanian, Ez da egizango. Ai, panadero. Bai. Han bero harra pasako, ez da. Berua, la hostia, etzanan, labian aurrien jarri eta uan palak garai batian, oain ja, zeakin Oiga, zartzitu. makinakin zartzen ez da. Oain dana karuekin, eta baki, dana komedik. Ura esaten ditezen da geliek, asko eman berdula bat, baina zaila du gehiatzen. Zaila, guda. Ura tripako mina jartzen dut. Bira, hau da. Jan. Bai, eta ikusten trajea nona Traje urdina. Urdina, bine, ni beti pentsatu dut txuria zela. Karo. Ez genulako koloretako. Txurri beltzen zalako telebista. Claro. Mira, Adiós. Mira. Qué majo. Maman, et que j'étais venu là. Ze sentimentu pinka. Bai. Eta nik uste nun nei kantatzen nahi zela. Baina nei. Ce fusil et sa colombe, dans la lumière de matin, le soleil. Janjak. Jo. Nere lehenengo amorilua. Lehenengo, ez da sekula estutzen, Askotan juntatze altzeate. Barriloko festatan dola. Barriloko festatan? Noiz dia? Santillotan. Santillotan. Hori izatea? 25 de julio. Oiartzuko kapitala dela jaken gozutit. Hoi esan lagila. A ver, egon pixkat. Iturrio zer dala? Oiartzuko kapitala. Nekeko bai. Inda, Oiartzungo kapitala Iturrio. Hala da, Ez da, Uztailak, ez izan da Uztailak 25an. 6 unoa errenkan, Sei erroko festa? Egun bat izaten dugu, zea guzian bazkaia, Vale. afaia, dena soruan egiten dugu denak. Barrillo guziak. Ikusi merda ez da sinisteko. Guk hemen nahiko festa badakau, eta jaten hasiko geha, zeitu zaizue. Hola. Zuek, zer nahizuen, pantxineta. Hola.